La Comisión Internacional de Verificación se constituye el 28 de septiembre en 2011 para verificar la declaración de final definitivo de la violencia por parte de Euskadi Ta Askatasuna. Durante los últimos 6 años, la Comisión, junto con las instituciones y sociedad civil vascas, ha trabajado con el objetivo de conseguir un final ordenado de la violencia. Desde que constituyó, la Comisión ha verificado que ETA ha cumplido su compromiso de cesar todas sus acciones violentas. En enero de 2014, la Comisión verificó que ETA había sellado una cantidad específica de armas, municiones y explosivos. Este fue el primer paso hacia el desarme de ETA. El 27 de marzo y el 6 de abril de 2017, respectivamente, los parlamentos navarro y vasco avalaron el papel de la Comisión y la instaron a seguir desarrollando sus buenos oficios para culminar el desarme unilateral completo, definitivo y verificado de ETA. Etorkizunari begira jarriko gaituen bakea behar dugu eraiki. Iraganak banatu bagitu, etorkizunak behar gaitu elkartu. Biktimen auziari buruz egin beharko diogu. Biktimak, biktima guziak bake prozesuaren erdigunean jarri behar ditugu. Entzun behar ditugu, begirunez hartu behar ditugu. Haien sufrimenduaren edozein erabilpena errefusatuz. Iraganari buruz beharko eta hausnarketa sakona eginez. Ez baita ezer berri eraikiko iragana kontuan hartu gabe. Armagabetzearen eguna zure eguna da, hausnartu egin dugulako, elkarrekin pentsatu eta neurtu dugulako. Beste batzuk ere gogoeta egin dute eta erabaki dute ez direla gaur gure artean izango. Errespetuz hartzen ditugu, aintzat hartzen ditugu. Eta gure hitzak haiek entzun ditzaten ere badira. Ez gara herri guztia, hori egia da. Baina inork ezin du ukatu Baionara gure herriko alde guztietatik, lurralde orotatik etorri garela era guztietako jendea.